eta zesta dago, ja 1970ean, ja miliak kanpon geratu ziren, egin zen asanbladotan, 6. asanbladan, talde militarrean zeuden jendea batez ere, gehienak kanpo geratu ziren, gero beste aldetik Bruselasen, Lobainan eta, zegoen jendea, zelula rojas, horiek, eta zesta geratu zen. Zesta hasi zen, funtzionatzen eta zabaltzen, eta 1972, kongresu bat antolatzen hasi zen. Kongresu horren prozesuan lagun batzun, taldekide batzuk, trotskismoaren aldeko apostu sendo bat egin zuten eta eztabaida hori sortu zen. Referentzia teoriko-politikoak osatuagoak izateko eta beste ziren maioak eta beste aldetik binoak esaten zutena edo esaten genuena zen gure esperientzietan sustraituta izan beharko zela erabakiak eta azterketak eta dena, ez kopia batzuk hartu, kanpotik eta hori zen eztabaida. Eta sortu zen zatiketa hori, 1972, eta, gertatu zena Minosekin, nik buruan daukadana orain, urteak, 45 urtea pasa dira eta deskomposizio prozesu batean sartu zen zeren, erreferentzia orokor horrekin, gure esperientziatan oinarrituta eta aztertu behar dugu guk dena, baina, aterazi ziren jarrerak oso ezberdinak eta oso ezberdinak eta bata punta batean besteak beste puntan, akrata samar batzuk, beste batzuk komunistagoak eta desagertu zen urte bete, desagertu zen eta orduan batzuk LZ-ra sartu zen, beste batzuk zestara berriro, lagun batzuk ere, nik ezagunak nituenak PC-ra, eta beste batzuk etxera. Gero, aurkitu dituzte lagun horiek berriro, LKI, beste batzuk ezker abertzalean,